Kaixo guztioi, ongietorriak filosofiaren historiako kapitulu berri bat ezagutzera. Gaur, Erdi Aroaren inguruan hitz egingo dizuet. Erdi Aroa ondoko filosofiaren historiaren timelinean ikusten duzuenez, Kristo ondorengo 4. mendetik 13. mendera doan garaiari deritzo. Esan beharra dago, hemen egile batzuek luzatu egiten dutela Erdi Aroa 14. mendera arte, baina 14. mendean jada pizkundea jaio zen, hasi zen Italian. Horregatik nik nahiago dut ipintzea Kristo ondorengo 4.etik 13.era. Dakizuenez, Europaren historian aro hau iluntasun aro bat dugu, non ezjakintasuna eta superstizioa ziren nagusi. Pentsamenduaren zentroa jainkoa zen, hortik teozentrismoa nagusi izatea. Eta garai honetako pentsamenduaren ezaugarria, fedea eta arrazoia uztartzen saiatzea da. Hasi baino lehen, aipatuko dut ere, egile askorentzat garai honetan ez zela benetako filosofia bat egin. Haien aburuz, teologia da garai honetako pentsalariek garatu zutena. Eta ez filosofia. Zergatik, fedea erabiltzen badugu, arrazoia mugatu egiten dugulako. Erdi Aroan, 3 etapa ezberdintzen dira. Lehenengoa patristika da. Patristika Kristo ondorengo 4., 5. eta 8. mendeen artean garatu zen. Hemen, pentsalari ordezkari bezala, San Agustin daukagu, hala nola Elizako beste aitak, San Jeronimo eta bar. Aita hauek izen hori daukate pentsamendu kristauaren filosofia finkatzen saiatu zirelako. Eta horretarako, filosofo klasikoen ideiak hartu zituzten, batez ere Platonen ideiak, eta Biblian agertzen zen errebelazioarekin konbinatzen eta uztartzen saiatu ziren. Hori izan zen, konkretuki, San Agustin hiponakoak egingo zuen saiakera. Garai honetan pentsatzeko gaiak, jainkoaren izaera, sorkuntza, bekatua eta salbazioa ziren besteak beste. Patristikari eskolastikak jarraitu zion. Eskolastika 11. mendean hasi zen jorratzen monastegietako eskoletan. Eta gero, Erdi Aroko unibertsitateetara pasatu zen. Eskolastikaren barruan, bi garai desberdin, bi azpigarai bereiz ditzakegu. Alde batetik eskolastika goiztiarra, 11. mendean garatu zena eta ordezkari bezala Canterburyko Anselmo daukana, honek jainkoaren existentzia arrazoiaren bidez frogatzeko saiakera egin zuen. Eskolastika goiztiarrak fedea eta arrazoiaren arteko harremana, jainkoaren izaera eta kreazioa bezalako gaia jorratu zituen. Eta eskolastika berantiarra 12. eta 13. mendeetan garatu zen, eta Tomas Aquinokoaren obran oinarritzen da. Tomas Aquino, San Agustinik ez bezala, filosofia aristoteliko hartu zuen eta hau jorratzen edo uztartzen saiatu zen teologia kristauarekin batera. Eta Erdi Aroko azkenengo etapan, 13. mendean, filosofia nominalista aipatu beharra dago. Hemen, ordezkari nagusiak, Duns Scoto eta Okameko Guillermo edo William ditugu. Zer da nominalistek esaten dutena? Objektu unibertsalak eta abstraktuak ez direla benetan existitzen. Hau da, justizia edo edertasunaren ideiak ez dute benetako existentzia errealik, izenak edo kontzeptuak baino ez dira. Erdi Aroko filosofoek erabilitako metodologiari edo metodoi dagokionez, esan beharra dago, bi desberdindu ditzakegula. Alde batetik dialektika eta beste alde batetik exegesia. Dialektika argudiatzeko metodo bat da, non bi jarrera kontrajarri agertzen ziren eta ondorio batera iristeko eztabaidatzen zen. Zentzu honetan esan dezakegu Sokrates eta Platon filosofoek erabiltzen zuten sistema dialektikoaren antzekoa zela eskolastikak erabiltzen zuen metodo hau. Eta exegesia edo interpretazioa emandako testu baten barruko esan nahia ateratzeko saiakera zen, era objektibo batetan ikusteko.
Eta honetarako beste autore, liburu edo iturri erabiltzen ziren berme gisa. Normalean, edozein testuren legitimitatea edo edozein autorek esaten zuenaren legitimitatea frogatzeko, Biblia edo Aristotelesen lanak erabiltzen ziren. Eta honarte, Erdi Aroko filosofiaren etapak eta metodoak. Eskerrik asko zuen arretagatik eta beste bat arte. Agur!